Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird. Egunon, lasaie, eta egunon gure ikusentzule guztiei hementxe gaude, gaur ostirala da, lasaie astea ez da amaitu oraindik, eta larumatean ere izango ditugu festak. Good morning, people! Hementxe azaldu dira gure betiko kolaboratzaileak, saio honetan, bueno, bosgarren saioa ja, egin dugu, hau azkena izango da, azken gozaria gaurkoan. No, azken gozaria ez da bila izan. Azken gozaria programa hobetakoa, bai. egingo duguna. Gaurko azken gozaria ez da bila izan. Hori da, gaurko azken, hori da filosofia, hori da saio honen filosofia eta hori da gure filosofia. Bueno, lasaie astea, pasatu zaigu tita, ze sensaziorekin geratzen zarete orain artekoa? Una? Ana, onda teratzen aria, osea que... Ala, beldur pixia da genuen. Jo, agatzen aria eta... Nik entzun ditut hortikan iritsi zaizkizu rumurru batzuk esaten dutenak saio guztiak egun berdinean grabatu genitula. Eta horregatik egin dizuet galdera, pixka frogatzeko hau ez dela horrela, osea, egunero sortzi... Ze ordu da orain, Txomin? Sortziak eta hogeita mabi. Sortziak eta hogeita mabi, bai, agian pixka retardoarekin da YouTube, pixka aurreratuta, pixka atzeratuta. Zuzenean gaudenik. Zuzenean, bai. Sekulako logurea sartzen zait, baina tira, merezi izan du zuekin egotea, guk ere ondo pasatu deu, eta izue, hoxe, eguraldia, garrantzitsua. Bueno, esker bereziak hemendik azken saioa den honetan, Rauleri, behasainea, gure eskerrik handina, izan ere hortxe onda, berak gaina grabatzen du pixkat lehenago, bidaltzeko guri denbora emateko hemen sartzen da, osea, beha igual esnatzen da, goizeko 6-an, eta behitzen du, egiten du berak daka alako pizarra bat, eta horre egiten ditu hainbat anotazio eta horrela, eta horrekin egiten du iragarpena. Bueno. Oain pizarra aipatu ezula, Ander, nik uste atzo komentatu zen nigula, zerbait azaldu hartzen nula gaur, ez da tarterik dezu, no gaur ere denboraz larri gaude. Lehenengo eguraldia, behasaindik, zuzenean esan behar nuen baina ez, behasaindik, Raúl Pérez Konde, aurrera Raúl. Kaixo kuadrilla. Oaitxi idatzi Begiratu zuen lehioetatik. ordenadorean daude. Ea, zerbait ikusten dezuen. Bueno, lehiotik begiratu. Oida. Eder, esaten dezu, lortu dezakegula Raulekin konexio bat? Bai. Saiatuko gara Raul agurtzen, eta nik bitartean azalduko dizuet, hemen, bueno, egun hauetan oso famosoa eginda ez, la kurba, aplanar la kurba esaten zala, aplanar la kurba. Ba, gure kurba partikularra ez, Raule konektatzen dan bitartian, begira, ikusten duzu hor, ondo, txoinep, sartuko ez beste, hemen pixka eta ondixo gaude. Hau da, gutxi gora bera, hemen, da hasieran, ez? Hau da, bueno, kurba hau da interneteko konexioak lasaien, lasaieko kontuetara, abildua lasaio, no sé, jesuit, ¿vale? Jesuit. Jesuitak ez, hori da, ez konfunditu jesuitekin. Jesuit, osea ez da jesuitak, da lasaieko jesuit kontuetara. Orduan, lehenengo egunetan, egintzan horrelako estanda bat egontzan, ez? Eta honek goia jo zuen, hemen, gutxi gora bera, fijatzen Goia, alkateari, nola? Hemen, ikusten duzu hemen bat, eta gero ja hemen hasi zan beraka, ez? Eta orduan, horrela, eta ja gaude gutxi gora bera, hemen, egongo gara gutxi gora bera, ez? Punto honetan. Beraz, fijatzen bazarete ongi hemen, eta egiten badiogu hemen horrela, azaltzen zaigu mamu bat, telelanaren mamua dau. Zoragarria, Ander. Eta hau da analizia. Ni benetan unkitu egiten nau. Bai. Unkitu egiten nauzu, olako historiekin. Bueno, baina pixka larritutan nabil, ez dakit, Raúl ez da sartu oraindikan. Nik uste daula bere olbran momentuan. Olbran momentuan. Bai, Zer dakazue zueko saltzeko? Ni gaur, hemen, zerealak.
Zerealak, eneko? Ni kafia, baina osten ari zait berriz ere. Beti bezala, egunero bezala xe. Eta Txominek zer dauka? Berua. Vanilla gozalduta, dator. Beti, zuek aurrekoan jo behatu nintzala taztakizeta, keba, ia, dara maituta, utxik. Mira, gorrak markak utzi dizkit hemen burun. Bai. Buru handia. Gorra de marka. Leheno ikusi dezuen bideo, leheno ikusi dezuen hau, izan da gorrak presioa hundi jaitezialako burun da. Bai. Bueno, Ez dakiguna da, gorra txikia den edo zure burua hundilaen. Eta hori ez dugu jakingo, Raul konektatzen den bitartean, gaurko programazioaz hitz egin behar dugu. Bueno, atzoko programazioa, atzo, ze izan genuen, atzo ikasleen kontzertua Ikasleen kontzertua. Eta ederra, Denetarik ikusi genuen. Bai. Pianoa jotzen, arpa jotzen eharra dia batzuk. Bai. Badao, bueno, klarinetea, oboeak... Ni txirula faltan botanun faltan. Bai? Bai, gure ikastetxean beti txirula erakusten, da gero... Da gero ikasleen kontzertua. No nos luce el pelo. Esaten dana. Bai. A mi poco me luce, bai. Bai, hoxe, da. Konturatu zeate distribuzioaz, hemen goian gaude Eder eta biok, dakaula hilea, eta hemen, Eneko eta Txomin, daukatela oso pertsonalitate polita eta jatorra. Bueno, Txomin, zein da gaurko programazioa? Ez dakit, doako sotzia markatu, doako. Vale, pitido bat sartuko diotor. Pitido bat sartuko diotor. Nola gero, hau ez alda zuzenean. Bai, zuzenean, ez ez moztuko. Osea, baino YouTubeko zeak jartzen du pitidoa, jartzen dizu automatikoki, bai. Ojo! Ojo! Bea saindik zuzenian, a ber. Egun on, Raul, berriro ikusiko dugu, bueno, esan behar dizugu, Raul, egun hauetan, eskerrak eman nahi dizkizugu, ze Lasaieko Gosarietan programan egunero bidali diguzu eguraldiaren iragarpena. Eguraldia, bidali behar dut? Ez, bidali dezu, ez zara akordatzen, baina bidali dezu. Bai, bidali dezu. Ez que goizeko ordu hauetan, Raul oaindik. Bai, dao... A ver, chavales. Gine izela, hemen jendea dauta, dana garrasikata. A ver, Raul, esaten nizun. Bueno, Lasaieko Gosarietan zaude zuzenean, eskerrik asko gu atentitzeagatik, bakigu goizeko 8 eta Txomin zer du da? Goizeko 8 eta... Goizeko 8 eta 39 dira gutxi gora bera, horario Londres GMT +1. Eta eskerrak eman nahi dizkizugu, zeren egunero ikusi ditugu zure bideoak eguraldia ematen, bai? Itzegin baino leno bideoiei buruz eta zea ikusiko dugu berriro gaur bidali diguzun iragarpena, bale? Hemen jarriko dugu hemen pantailan. Kaixo kuadrilla, begiratu zuen lehioetatik, ea zerbait ikusten dezuen. Eta, bueno, Beasa indik zuzenean, Raul ikusten dugu kontatu diguzula Kaixo kuadrilla begiratu lehiotik. Hori da gaurko iragarpena, ezta? Hoxe baiet. Aspalditik aterata, baina hori gaurkoa izan daiteke baita ere. Hori da, bueno, Raul, nola egiten dezu? Esplikatu guzu pixkat, nola egiten dituzuzuk eguraldiaren iragarpenak eta... Osea, ze metodo erabiltzen dezu? Intuitiboa. Metodo intuitiboa. Ateatzen zea lehioa eta zerua ikusi eta ikusten dezuna esan dakitio. Hori besteik ez. Eta gero nabaritzen bada zehetasuna daola edo haizea dabilela edo freskura gehiago normala baino, orduan esatezu iragarpena esan daiteke eguraldia ederra daola, baina txarra etorriko gola. Bai. Raul egiten duna da, hilea moitzen bazaio, haizia daola esan, hilea bustitzen bazaio, euria daola esan. Hoxe izatea. Metodo intuitiboa, Txomin, zuek batxillergoan metodo zientifikoa lantzen dezue, ez? Deskartesekin. Eta Raulek metodo... Ez zan Deskartes, metodo zientifikoarena?
Zagit, honek ere deskarteak egingo ditu. Euria egiten bat badu, pues eguzkiateako, eta hola, eta... Uniko pronostikoa egiteko ez dakidu balio duen. Baina, bueno, evidentzia jasotze ditu, eta ondo. Raul, eskerrik asko gurera batzeagatik, nahi badezu geratu zaitezke, geratzen zaigun saioan? Goaintxe bertan, beste zerbait egiteko dauket, bestela bai, zuekin geltuko nintzateke. Bai, hemen digutxira klase, hasi behar du Raulek, eta... Claro. Oida, prestatu inberdet. Claro, eguraldiaren iragarpena, egiten du Raulek, eguraldiaren iragarpena prestatu, grabatu, bidali, gozaldu azkar, eta geho klasea eman. Beraz, Raul, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, eskerrik asko gurekin izateagatik, placer handia izan da. Astontan egitako lanagatik bat. Hala ere, guain dio ez ditut eskoak altxatu, baina, bueno, nahi badezue, urrengorako lehenengo ingo duena hori. Esto es un atraco eta ablako bazara. Raúl, gauzatxo bat, iten baino lehen, emaiozu me gusta. Me gusta, eta suscribirse. Baizu YouTubeen, modu, joan zaitez pikutara. Raúl, haundila zea, eta guk asko maite zaitugu. Eskerrik asko, Raúl. Aio. Apa, Raúl. Vale. Hortxe, baino ez doa, hortxe, orain, vale. Bueno, esaten du manos arriba esto es un atraco, ze ala izan da, benetan. Bueno, probatu deu, eta hortxe zeon, da... Sartzeko esan dio, eta sartu da. Zer Raúl, olakotan, beti sartzen da olakotan. Bai, tipo handia. Bueno, gaur denboraz joango zaigu, sentitzen dugu, ostirala da. Gonbidatua sartu behar dugu. Nitxoin, Ander, egitarauan nik uste ez degula ipatu. Egitaraua, Azkar, zer dago gaur egitarauan? Venga. A ver, Txomi. Gaur denetarik daukagu, bai? Gaieta tailer bat, dantza bat, jolasak, erronka txiki batzuk, bueno, pixka bat denetarik, eta DBH-ko entzako Txominek azalduko digu, zer da? Bai, lehen e-sport txapelketak edo antolatu ditugu, bai, jendea gaina animatu da. Zenbat partaide gutxi gora bera, Txomin? Zer, barka? Zenbat partaide gutxi gora bera? Aprox? 100 gora partaide. Jo. Eta, bai. Eta, bueno, a ber, lehiaketa espero ondo ateratzia, 3 joko desberdin dira, ez dakit, segurazki ondo pasako dugu. Primeran, beraz gaur DBH-en eta badago zer egina. Bai, 12 artez, 12 zerbait berezia ere badugu. Hori da. Bai, ez dezagun astu, miren ziur hor daula etxean zai ikusteko irrikitan, bai? Esan zuen aurrekoan, asteazkenean, usteet izan zala, esan ziun partida zala gehien gustatzen zitzaiona, eta hala, gaur ere partida izango dugu, berezia, bai? LH batxiller, zeinak irabazi, horregatik jarri unikia. Baina partida hau online jolastuko da, ez? Ulertu dudanez. Bai, LH-en ordezkariak bilatu ditugu, irakasle pare bat egongo dira hor, txikien irakasleak, eta ea, zer gertatzen den. Ederki, bueno, denbora juten zaigula, gaurko gonbidatua, aurrera! Eta hemen gaude gaurko gonbidatuarekin, ezaguna egingo zaizue askori, bereziki Lasaie jaietan izan bazarete ezagutuko duzue fijo. Bueno, Lasaieko jaietan, edo Loiolako jaietan, edo beste hainbat jaietan. Izan ere, gaur hemen gurekin Lasaieko gosarietan, DJ Mikeltxi daukagu, Mikel Lizasoain. Egunon, Mikel? Apander, egunon, zemuz? Ondo, bueno, hementxe, lehen da bizi eskerrak eman, gurekin egoteagatik, ez dira oso ordu hola arruntak, igual elkarrizketa bat egiteko, goizeko 8:30 pasatxo dira, eta lehenengo galdera, Mikel, gosarietan zaude, Lasaieko gosarietan zaude, eta zer gosaltzen du Mikelek? Bueno, normalean kolakoa bat hartzeet, eta tosta pare bat indarrak hartzeko, oso importantea da gosaria, eta bakizu, azkenian, zoze hartu behar da. Bueno, guk Instagramen jarraitzen zaitugunok eta badakigu sukaldaritza eta asko gustatzen zaizula. Zarela pixka bat DJ gourmet, ez? Bai, gero ja bazkaltzeko, gaur arkumeak agu, así que gaur pixka kainero izango da. Beste batzutan kotxinillo edo arraine bat egiten du, bai, beti zozerin behar da.
Ederki, bueno, DJ Mikeltxi jarraitzen badezue Instagramen eta ikusiko dituzue, plater guzti hoiek eta zea guzti hoiek. Musika eta sukaldaritza, zure bi afizio haundi, gaur musika zarituko gara, izan ere, bueno, Loiolan ere ezagutzen zaitu jaietan jartzen duzun giroaren gatik, eta beste auzo eta herrietako jaietan ere izaten zara, eta beste festetan, eta bar, nola hasi zinen mundu hortan, musikaren mundu hortan? Ni musika munduan beti bile naiz, ni pianoa jotzeet, txikitatik hasi nintzen ja pianoa jotzen, eta gero ja, pixka eta onditu nintzanen, taberna batean hasi nintzen musika jartzen, eta hortik aurrea izartxo hasi izanean, festetan, lasaieko jaietan hasi nintzen musika jartzen, eta gero ja profesional bezala jarri nintzen, bai. Bueno, aurten lasai jaiak modu desberdinan bizi beharko ditugu, hemen etxetikan eta baina ez da dantzaldia faltako, ez? Konta iguzu pixka bat, zer ari zara planeatzen edo zer ari zara makinatzen? Pista bat eman badaiteke? Da, pixka tarrori izango da, porque ez zaituztet ikusteko, ni egon ganaiz kamera baten aurrian inor ikusi gabe, baina saiatuko gea giro politia sortzen, zueren etxeetan pozik egoteko eta alai egoteko. Así que ekitaldi ezberdinak egongo dira, baina azkenengoa dantzaldi izango da, eta beti egiten ditugun dantza politoiekin, pozik egoteko. Bueno, Mikel, zurekin ezagutu ditugu dantza eta kanta pila bat, adibidez el baile del Pepo, Pepo baila. Bueno, aurtengorako zerbait daukazu, berritasuren bat daukazu? Bai. Batzuk esatzen dute, porque otxaian ibili ginen Donostiko udaletxean, musika jartzen inauteritan, eta hor ja jarri genuen, Lasaiko jende asko etorri zan, eta aurten dago, el caballo camina palante, el caballo camina para atrás. Ojo aldato. Beraz, etxean espazioa begiratu, aurrean eta atzean beharko dute espazioa, ez? Hori da, bai, lekua egin, pixka bat igual sofá o egiten dezuten pixka bat atzera bota lekua handia eukitzeko, porque beharko dezute. Politxa izango da, oso animatua. Beraz, adi, el caballo camina palante, el caballo camina patras. Patras, correcto. Festarik ez da lasaien DJ Mikeltxi gabe, hori argi dago, eta horregatik aurten ere gurekin izango da. Eta Mikel, zein da zure lasaie festetako oroitzapenikola politxena edo? Igual ez dakit. Ostiralean, lasaieko astean, ostiralean oso politxa izaten zian, bete egin ditugun, jokuak, ginkan antzeko hori, eta hor zegoen giroa koloreekin eta klasikoekin txapelketa hori egiten oso politxa zen. Eta gero, familien egunekua, ez dakit, oso politxa izaten zen, globoekin hola, ur globoekin hola, pixkat, parranda zeo zer egiten genuen, porque ez ziguten usten, baina beti biltzen gena, globekin nola jolasten eta bai, oso politxa. Primeran, bueno, Mikel, beti bezala, plazerra handia izango da zurekin egotea ja bihar tokatzen zaigu. Bueno, ez zerra, larun batean edo igandean, larun batean dugu. Larun batean, bai, 7 hasiko gea ja ekitalde guztiekin, eta ja azkenengo gauza dantza izango da. Así que animo denak apuntatu, interneten bidez ikusteko aukera izango ez zute, eta ez zute, hau palasaie. Hori da, eta jarraitu DJ Mikeltxi, sare sozialetan, eta bueno, egin pixka propaganda, chicos, eske te vendes muy mal, Me vendo fatal. Pixkate, egin, venga, azken segunduak elkarrizketarenak, propaganda pixkatiteko. Bueno, bakizute, DJ Mikeltxi, jai askotan, lasaiko jaietan, orain dela 18 urte hasi ginen ja musika jartzen, así que bakizute, nahi behar jarraitu nire Facebook kanala o Instagramekua, eta hori ikusik ezute, jai ezberdinak ikusiko dituzue. Oida, eta festa bat girotu behar badezue, gogoratu, hementxe, justo oraintxe juntzaigu, berriro bueltatu da, mira, geratu da ondo, izan da, anuntzioa eta moztu eta bueltatzen gara berriro. Oida. Gogoratu, festaren bat balin badezue, hementxe DJ Mikeltxirekin. Bueno, Mikel, placer bat beti bezala eta mila esker, Eskarrik asko zuri, Ander. Ale, aio. Gero arte, aio. Eta gaurkorako utzi dugu, benetan bideo bereziena, lasterketarik bereziena eta biziena. Eneko, esplikatu iguzu pixkat, gaurkoaren nondik norakoak. Bai, gaur ere Inglaterra aldea guaz. Anuntza jongo gara bisitan, eta Inglaterra aipatuta, gaurkoan
Madrei, bai. Eneko Inglaterra juntzea zu, ze moztu ite zaizu. Inglaterra neza seinale oso nadan, a ber, ze esate zenun? Ez, hori, Inglaterra jungea, eta gaurkoan barra, bai? Ikusiko dituzu hor borobiltxo batzuetan, eta izango da, ea nor ateratzen den lehen da bizi borobiletatik. Osondo, ea ba, emango diogu, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera lasterketa, hementxe, bueno, gaur lasterketa baino da reportaje bat, RT, Russia Today. Retweet uste nuntzen da. Ez, Russia Today. Bueno, hortxe jartzen dituzte. Munduko txapelketa da, Bai, bira, bakoitzei zenbaki bat jartzen diote, eta Honetan, ze aspertuta dauden, ez? Ni hori ere esango nuke, oso aspertuta bizi diala. Karo, eta hemen batzuk kanpora egiten dute, baina besteren batek barrura egiten du. Orduan horreia galdu du, ez? Ni jakin nahiko nuke, barraskilok nola entrenatzen dian, eneko, zua ditua zehala. Bai, apasionantea da. Osea, zu jeikitzezea goizeko 6-tan, orain jendeak kirolea juten dana, barraskilok ere 6-etan ateatzen dituzu. Eta hortxe jartzezea, eta gaueko amaitu da, entrenamendua. Osea, apasionantea da. Gau, barraskilloa gaina behar du denbora, ez? Pixat entrenamendutako. Ur pixat ere bota bartzaio, pixat ere motibatzea arren. Hori da, hortxe... Maratoia baino gogorragoa dekau, Bai, barraskilloen lasterketa... Batez ere ikusten dagoen arentzat. Osea, hori da, izugarria. Barraskilloen konfinamendua... Etxe barruan, nahiko arretxa da, jentzako. Claro. Hoi beste gai potentia da. Claro. Quédate en casa esan digute, baino, quédate en la oskola izango zan hori, ez? Eta beste galdera bat, barraskilloak oskola dute gainean, baino barraskilloak eskolara doaz? Edo beraien oskola da beraien eskola? Hortxe utziko dut. Txistako. Bai. Bukatzeko igual, justo Raulek idatzi ditu haintxe jartzeu ze jatorrak zeaten, bai? Osea, que, bueno. Hori da gustatu zaiola, Ala idatzi. Gero erakuste izu ez zuei, Raul. Ze jatorrak zeaten. Eharra. Haundi jarra. Bueno, gaur partidua dugula proposatzen dizu eta amaitzeko itxoin, mira, hemen dakat... 12 erditan, gogoratu, partidua ikustea. Hoi da, a ber, egingo deu. Bukatuko deu ongi, errealan ereserkia pixkate dantzatzen eta abesten. Aparreala. Txuri urdin. Eneko, eta larun batean gauza gehiago daudela, ez? Bai, bueno, larun batean ostiralaren antzera froga desente egongo dira, eta, bueno, animatzen zaituztegu egitera, egongo dira tailerrak, eskulanak, aurpegiak margotzeko txapelketatxo bat, bueno, denetarik animatu, parte hartu, eta hortxe espero ditugu zuen argazkik eta horrelako. Venga ba! Eta DJ Mikeltxi gora, tu, gaur gurekin izan dugula. Hori da, gaur gurekin izan dugu edo agian ez dugu izan, Eder? Ez dakigu oraindik. Bueno, txuri urdi! Aurrera motila, Well, everybody's heard about the bird. The bird's a winner.